Besoak eta eskua horirik urtezagun egia argiz beterik burua. Baina, lagoaren gustatzen zitzaion ahotsarekin jostatzea, hitzakin jostatzea, eta horako hitz joko batzuk kapturatu ditu. Ikimilikili Pixka bat distorsionak ere egin ditugu. Hau adibidez atzeko aurrera da. Baina aurrera da. Baina horrez honetan, bihurrikeria egin behar ditugu ere pentsatzen dugu gaixoak bihurrikeria handiagoak egiten zituela bere egunerokotasun horretan. Nahastu egin dugu bere jolasa, eta gaur egunean dagoen beste hizkuntza baten jolasa emateko joko bat sortu dugu. Irudiak eta nahastu egin dugu. Zerbaitetan dago ematen zuera gauzat delirio bat eta horrela bide bat izan diteke horreagoako ezintziak, arrasia. Aurreko tekla bakoitza, soinu bat dagokigu. Beraz, edozein jota, beti aldatu egingo da, nahastu egingo dira zenbaitetan, zenbait kantu oso luze dira, beste zenbait oso labur, eta jostatzeko tresna sortu dugu beste dira. Eta, ez da Txala bat ingo diogu komisariari, Right now,
tekla bat.